Elena Odriozola ilustratzailea da. Dagoeneko ezaguna gure Gipuzkoa kultura saio honetan. Koldo Mitxelenan erakusgai ipini zuen txoritxoak erakusketan ezagutu genuen. Orduan, txoritxoak ziren protagonista, bere txoritxoak, 3 dimentsiotakoak. Orain, bere marrazkiak dira protagonista. Paperean, azken urteotan egin dituen ilustrazioetako batzuk. Zarautzen, San Zenea kulturetxean ipini ditu erakusgai. 4 liburuen marrazkiak. Eta aukeratu dituen batez ere, alde batetik marrazki guztiak etxean ditulako, eta bestetik oraindik gustatzen zaizkialako. Zen ni ere oso kritikoa naiz nire buruarekin, eta askotan denbora pasata ja ez ezki gustatzen edo beti akatsak ikusten ditut, eta horregatik aukeratu dituen hauek. Hauek oso epe, bakarrik 5 urte dira liburu bat, ez, gutxiago, 4 urte liburu batetik beste orduan ere nik desberdintasunak ikusten ditut, baina nik ulertzen dut hori ikusten dela nerea dela eta ikusi badala uste dut, hori ni naiz eta hori ikusten da. Hasierakoa zen tinta batez erabiltzen nuna. Azkenekoan akrilikoa bakarrik. Akrilikoa arkatza uste dut ere edo tinta, baina aldatzen dut ere teknika egiteko era ere desberdina da. Horrelako aldaketak ere badaude. Mitologiako papera da akuarelako papera, eta ez da akuarelakin egina, baina akuarela pixka badu. Eta besteak dira beste paper bat, da oraindik erabiltzen dudana, dela sumie deitzen da, japonesa edo, eta asko gustatzen zait. Gero ere, arazo asko ditu inprimatzeko orduan, eskaneatzeko eta zehorriak egiten du urak edo, hauaz. Eta, hori da zaila. Ni bozeto asko dut egiten, normalean hartu horria eta ja hori da marrazkia egiten dut. Ditut pertsonaien probak egiten, nola izango da, edo normalean ja badut buruan. Eta hasten da. Normalean, nik uste jende asko egiten dula story bat bezala edo dena, guztian nik ez dut hori egiten, askotan da lehenengoa eramaten bigarrenea eta bigarrenak 3. Eta gero jatatzen da. Askotan gertatzen zait testu batekin, testu bat hartu eta alde batetik bildurra ez dakidalako zer egingo dudan, baina beste batetik da gogoa, ez? Badakit hortik zerbiteterako dela. Batez ari bildurra dagonean edo sentsazio hori ez dakit zer egin honekin. Eta ona danean testua, klaro, hori beste zerbait da. Eta orduan, puntu hori ez, beldur puntu hori uste ondo dagoela. Badakiz hortik zerbait aterako dela. Nik uste egiten duzun gauza guztietan inspiratzen zehala. Azkeneko orain nago liburuarekin ere ez nekin, eta lagun batekin eta borne batean izketan, esan nion, baina hau pentsatu ez, baina ez dando geldituko, eta repente, etorri zean, badaki zer egingo dudan. Izan zen momentu bat, baina ez nego, nik uste ja utzitan nukala eta joten zen ba ez. Ez da inspiratzea noa, baina nik uste bizitzen dezun gauza guztiak, ez, hor daudela eta hor atertzen diala. Eta hori da inspirazioa, ez azken finean da zure bizitza, zure begiratzeko modua edo zure zakit. Pertsonaiak, eta sentimentuak, emozioak. Nola dauden beraiek eta hori saiatu hori transmititzen. Eta askotan, zerbait gehiago jartzen duzu, baina askotan egiten jartzen diot dekorazioa adibidez. Niri asko gustatzen zaidana, baina jartzen eta den zerbait eta hori zergatik dago hor, ez? Bakarrik dago polita egiteko kendu egiten dut, ez da behar, nik uste ez da behar. Eta behar, edo sentitzen dut hori ikusten eta hau zertarako dago hemen dekoratibo fuera. Hori, eta behar bada, eta ondo gelditzen bada, utzi egiten dut, baina binetan sobertzen zait. Eta gustatuko litzaiake batzutan gauza gehiago sartzea. Orain nago liburu batekin,
bueno, daramaten urte liburu horrekin, eta dena dago beteta. Baina behar du, liburu horrek behar du eta horrela ondo dago, baina normalean ez dut behar. Zuria eta elementu gutxi, pertsonak eta hemen etxeak hor arroza, ze hortaz doa liburua. Guztitan dago txuria, ze txuria ere espazioa da, ez da fondo bat. Beti izan da, norbetik ikusi duzure lana, eta ditzen dizu, hori ere dituziaten. Esketa, bueno, ikusten dute zure lana. Eta nahi mendik ere, orain dela zurte izan zen, lehenengo 89an. Genuen liburu bat elkarren, eta Anaiako, Madrileko gitaretxekoak batek ikusi zuen, uste ditzaion, dituzian egin nuen, beti izan da pixka bat horrela. Eta gero uste dut orain interneten bidez eta dena asko zabaltzen da. Eta gero batzuetan igual eskubideak saltzen dira eta beste hizkuntza bat ateratzen da. Eta hori ere gehiago ikusten da. Orduan dena joan da horrela, ez? Bueno, kanporak. Nik uste eta guztiek, ez? Marrazten dutela. Eta etxean ere, aitak marrazten zuen, genukan. Baina nik uste hori mozten dela eta importantea da. Bueno, importantea da. Eta hori guztien da, ez da importantea marraztea edo musika edo horrelako gauzak dira, bueno, non esaten da, ez dakit non esan. Nik uste bestea bezen importantea dela, hor, espresatzea eta baina etxean, bai. Denbora eskatzen dut. Arazoa da, denbora asko ematen dizutenean, gero, hortaz ere bizi bat, zehar orduan. Eta ordenduta ez dago oso ordenduta ere, zer esan da, baina bai denbora eta askatasuna bai bestela ez dut egiten. Osea, ezin badut egin ni nahi dudana, nik ezin dut egin. Nik geto izan zait, testua eta hemen doa ezakizai barkatutik hori ez dut egiten. Ezakit egiten eta hori ezan nire lana hemen dago pentsatu eta ez badut hori, zer dut, ez dakit lan hori egiten horrela, orduan, etza da hori, zer egiten dut testu honekin, nola espresatzen naiz, edo zer atatzen diot, edo zer, baina ez zaten baiazu zer jarri behar dudan nun, hori ez da nire lana, hori, ez.